Badato zinauteriak mozorroak eta jai giroa, tot zortzi datu jakingarri. Lehen aurrekaria erromatarrek antolatzen zituzten jaiak dira zenbait adituren arabera, Saturno jainkoaren omenezko jaiak zehazki. Erdi aroan zabaldu zen Europa osoan. Aste santua baino 40 egun lehenago hasten da garizuma. Inauteriak garizuma hasi aurreko festak ziren. Euskal Herriko lehen inauterietan artzain eta baserritarrak animalien larruekin mozorratzen ziren. Horren oihartzuna mantentzen da oraindik Zuberoako maskaradetan edo Lantzeko inauterietan. Lapurdin kaskarotek eta zanpantzarri zeneko pertsonaiak dute protagonismo berezia. Inauterietako pertsonaiak dira mihilotxin edo hartzere. Euskaraz izen asko ditu eskualdearen arabera. Iauteria, aratustea, iautea, inautea, aukeratu zurea. Zenbait herritan kaldereroak inauterien aurrekari moduan ospatzen dira. Ostegun gizinaren aurreko larunbatean egiten dira inauteriak iragarriz. Ego Euskal Herrian Frankoren diktaduran zehar jai hauek debekatu egin ziren. Tolosan ordea jarraipena izan zuten, hori bai, udaberriko jaiak izenarekin mozorratu zituzten horretarako. Mundu mailan Rio de Janeirokoa da jendetsuena. 5 milioi lagun inguru elkartzen dira bertan urtero sanbaren erritmoan dantzatzeko. Hasi armairu arakatu eta trapuzarrak bilatzen, badatoz!